zerutik da etxia. Hori da, le voici l'agneau du. Osea, que orduan, hemen da, bestia hoi belenen, oso prototipo bezala hartzen dana, euskal gabon kantana, eta orduan ja, aita Donostiak, ezautzen zoan de la versión editada de literatura popular de Gascogne, zan kanta bat Gascoña edo, eta baita ere César Franck kompositoria bere l'organist piezan ere sartzen ditu. Oso kuriosoa da, porque orduan nik aurra entzun nuana Agur jauna, eta gero hemen eraipatzen du boga bera, seguruna ez dela izango seguruna izango da Bretañatik edo Mainelak eta ekarritako melodi bat, eta gero hemen euskera eskarri, eta orduan eta hori artikula dana hortik handikoa, baina politxena da, porque gero aipate ditu ere beste kanta batzuk, baita ere Telefono de Monzonen bere kantak, eziala kantak beha esan musikoa, eta orduan atzitxun melodiak, lepoan hartu eta segi horrera esate batako da It's a long way to Tipperary. Eta iriarena beste bat que me toca, porque tamborra badakit bilbotarra eta tamborra eta ez bat ere zea gustatzen, baina pararararan tararararan pararararan tararararan hori tamborra datu iriarena, da minueto bat heidenena zeuna edo hortik anez, eta baita ere goizeko izarra, boga bea, eta hori dana dijo artikula aurrea, beste kanta bat oso kuriosa dana, Ignacio gure patroia handia, bai. Ni noiz haintzen, pokan askoetian bizina eta aita Donostia konsultatu zoan Pariseko Biblioteca Nazionalen en una colección de marchas de oberturas eta oberturak, eta da marcha de la Marine, da marcha militarra, ez? Azken batean Ignaziore militarra zan, eta dana hortik handijoa. Edo irudamatxo ere nahiko, osea, susmautzen da, ez da la There was a Jolly Miller, esaten du, Francisco de Gascue, izan la inglesan, edo upa labirunena, Normandiako oso melodioso ezaguna dena. Eta artikulu honetan Agur jaunaki buruz esaten du aita Donostiak esaten du aita Donostiak Ansorenak esaten du nola idatzi batian Friburgotik Jose Miguel Azaolaza diplomatikoak idatzi ziola karta bat, eta esaten ziola: a propósito de Agur jaunak, voy a contarle lo que me ocurrió en Viena en 1955. Estaba yo cenando en el restaurante que ocupa la bodega del antiguo Palacio Imperial cuando el tocador de cítara, que amenizaba la velada, se puso a interpretar una melodía idéntica a la de esa canción. Cuando terminó de hacerlo, me acerqué a él y le pregunté cuál era el origen de aquella música. Me dijo no poder precisarlo, pero que se trataba de una antiquísima melodía popular vienesa. Yo le tarareé el Agur jaunak diciéndole que se trata de una canción vasca, y él me dijo, efectivamente, es lo mismo. Baina Jose Miguel Azaola honek baita ere idatzi zio beste karta bat ere el 25 de diciembre de 83, eta esaten du beste kanta bati buruz, osea que honek salía san estudioso. En 1978 o 79, hallándose en Frankfurt del Meno con motivo de la Feria Internacional del Libro, unos hijos y un yerno míos se pusieron a cantar en un restaurante, Betty, donde acababan de cenar. Entre otras cosas, cantaron el muy conocido Aurtxo txikia seaskan dago. Gran sorpresa cuando desde una mesa vecina les dan la réplica cantando a coro la misma canción en una lengua ininteligible. Establecidos los inevitables contactos, uno de los que en la otra mesa habían cantado esta canción y que dice ser ruso, les dice que se trata de un cántico de su país y solo esta vez la canta íntegramente en ruso. Lamentablemente ni mis hijos ni mi yerno le pidieron que les escribiesen la letra, aunque fuese en alfabeto cirílico. O sea, gau dia dana, Ignacio gure patroia handia, Aurtxo txikia, Agur jaunak, boga, guretzako dian gure musika eta gure kantak.
eta hola bukatzen da, oso politxa bukatzen da, honen artikulua edo, esaten du behar. Eta Aita Donostiak se esmera en puntualizar, eta irakurrik dana, porque oso politxa da, Aita Donostia behar. De ser importadas, estas todas canciones, lo han sido quizás por nuestros pescadores y gentes de mar, del país de Gales, importadas del país de Gales, de la Bretaña, Isla de Man, etc., pero no de las regiones vecinas a la nuestra como Castilla, León, etc. Un estudio comparativo nos dice que con las de Bretaña tiene nuestras melodías un 58% de parecido, 58. Con las de la Isla de Man 33% y 25% con las del país de Gales. En cambio, la proporción es de 0 o casi nula con las leonesas, etc. Eta bukatzen da, os diré que el maestro Pedrell, hau da lehen zan Aita Donostia, hori, eta ia bukatzen dau artikulu hau Ansorenak, os diré lo que el maestro Pedrell me escribió en una de sus cartas, que las canciones vascas son importadas. No me convence la afirmación. El caso es que a ellas se ha aferrado el vasco y por esto mismo, si se las ha asimilado, bien suyas son. Hori da, eske azken batean hori da, osea, hau da, dijoa perfectamente. Azten da, viaje bat, kanta horiek han edo hemen, baina hemen jendeak hartzen ditu, beria bezala kantatzen ditu, eta gaur zeinek esaten dugu guri, boga ez dela, guri ez dela. Orduan, ezakit, ni honen jo. Oso polita da, Horrezan aka, porque aspaldikan nakan, eta baita ere, por ejemplo, art music edo inglesak eta ditzen dioten musika klasikai, baina abstraktua da nahi, ez hola, abstraktua entezan, musika hutza, ez? Baina baita ere musika hutza hortan, edo abstraktua hortan, baita barrokotikan ere, baita Händel, Dabak, eta horiek, bere, gaur gu hartzen duen abstraktua dian bezalako musika, dake beti patroi batzuk edo esate bateko garai bateko orduko dantzak eta orduko ritmoak eta hainbeste edo patroi o harmonikoak o kulturalak garaikoak, ez? Eta orduan oie gaina denborarekin jundia sartzen musika kulta hortan edo, eta orduan ematen dugu gaur egunean kulta dela, ez dakit mazurka bat, vals bat edo ez dakit edozen movimiento gaur egunean eskertzo eta horiek, en cambio ez dira onartzen kulta bezala, gaurko ez dakit tangoak edo beste hainbeste dantza, ez? Nahi eta esan horrekin dana lotuta dijoala, dana juten da elkarrekin naiz eta gero batzutan eman oso bere instituta daola, ez? Esate bateko art music ematen du badala musika bakarrik utzean, bakarrik pensamiento utzean da ona, eta ez daka baitere oinarri bat, baina oso klarua garai bateko gainea plagioaren bidez edo imitazioaren bidez edo influentziaren bidez hor juten dala pegatzen, eta azken batean hori dana juten da, bidaia bat egiten eta etengabea, ez, gainera. Niri hori ondala gitxi pasatu zait umeak lokarazteko oin lehen ziren sonidoa bakarrik, oin da kamara eta dana, ezken nik bi ume txiki ditu, kamaratxoa jartzen duzu eta zuk uste duzu eskatzean zukaldean ez? Lo dagoena da ez, eta horren musika bat ekutzen da. Bai, nire garaia bakarrik sonidoa bai. Musiki bitzetzazu ez, loak hartzeko umik da. Welcome. Entzune eman da, welcome da. Bitzetzazu eta hori zan, uso txuria, aiba. Da, esan etzan, esan nion, Andreari esan nion. Horrela goaz euskaldunak, ez? Eta ja euskera eta olako marka handietako olako gailuek eta euskal kanta dituzte ja barneratuta eta ez dakiz eta eta esan nion, berak esan zidan hori ez da uso txuria da, uso txuriaren antzeko berzio bat inglesa umeen kanta, aur kanta bat
Eta, bueno, nire ilusio dana be... Bueno, gauza berdina, ez dakase ilusio honekin, baina zure tia barruan, behin zure naizak esan zian, legunia esan zian nire tiak, izeko, bigotikan zijoazela zu, eta kriston hortzadarrea erra zabola, eta inork ezion kasuik ezen, zu bakarrik egon zinean behitzen hortzadarri. Eta nik esan, nire nagoan hortzadarri, bere, nire banko bizkaiako, osea... Ba, beira, ilusia, hori oso polita da. Hori egia da. Berak nola ikusi zintudan kanpotik, ez? Hori bai dela sormena. Bakiz, ez da gazi ikusi, baina iak harreman hauek eta oso ia familiara dianez, ba. Bueno, pizka bat izten joateko edo, bueno, nik uste dut hor dagoela, ez dakit, nik uste dut tradizioa, bai, literatura, musikan, artean, sormenean, ez? Da lerro bat, hori Eliotek esaten zuen, ez? Da lerro bat beti aurrera doana, da lerro progresibo bat. Bueno, egiten ditu mugimenduak, ez? Atzea eta aurrea, baina aurrera doan lerro bada. Eta sekula ezin da pentsatu, dena inda dago, dena esanda dago. Naiz eta ereduak berrerabili, naiz eta zitak sartu, quotation horiek, zitak sartu, naiz eta osorik hartu liburu bateko pasarte bat eta zurean sartu. Nik uste dut sormena beti aurrera doala eta hor nik uste dut oso bat zatozela. Ez oso importantea da sortzaileak nola begiratzen duen, sortzailearen begirada eta begiradatik nola sortzen dituen gauza berriak. Gizarte aldatuz doa eta personak sortuz doaz, jaioz doaz. Eta beti egongo da sormena, beti egongo da sormena. Izango da lerro bat, beti aurrera doana. Naizta ereduak errepikatu, baina beraien edo gizabanakoaren ikuspegi hori gailenduko denez, azkenean beti jarraituko du. Azkenean eredutik askatzen zarenean, orduan hasten da benetako sormena niretzako, ez? Gaztea zarenean egoten dalako formazio garai bat, eta izan nahi duzu zure ereduen modukoa, oso zure ereduen modukoa. Eta urte batzuk pasatzen hasten direnean, joaten zara pixkat ereduiek, joaten dira iruditzen bezala, ez? Da, Greziako kafe hori moduan, ez? Kafe ondarrak, Greziako kafea oso azkarra geratzen baduzu, ondarra geratzen dira, eta oso mingotza izaten da. Baina, usten badituzu ondarroiek beheratzen, kafea ederra izaten da. Eta nik uste dut, hor dagoela, ez? Pixkat, tradizio guzti asimilatzea, baina gero galientzen dana da gizabanakoaren edo banakoaren begira da hori. Hombre, gero ez dakit honekin noen etorrizat ideia bat kreazio komillen artean edo ahorra izan nien zoze etxen askotian bizina eta batzutan lotza betxen naiz zuzetan, zetxe zu batzutan programado informatikan hori etxen amendik igual Bilbon artista zen dikezu, baina herri baten jendia turno kada biena informatikan hor zabiltzen nien batzutan gertatzen da eta horri lotu dago danakin edo zein obra edo gauza bat egiten zen nien azkeneko momentuko gauza bat aldatzen badezu azkeneko partian eragin etxen dio obra osoai. Eta igual azidea zea berriz retokatzen hasierako eta orduan berriz goma babezela berriz ondak aldau etxen dia lekuz, ez? Eta orduan hori da, bai, lineala da, baina baita ere gaur egunean zertan bezala digitala edo ona da kuantiko edo, bueno, ez lineala da ere, osea, que orduan dana naztuta dago, orduan hor dago pixkat zaiena edo ez, mantentzia hor burua nahiko oreka batekin, ez hainbeste hainoko marejadakin ez ondoratzeko ez,
eozein movimentu egiten desunean, eozein lekutan afektatzen dio danai. Baitare hori esan leket obraren